Bueno, ba, atzaldeon, dakizuen bezala, Estatu Espainoleko gobernuak eta eskualderdi jeltzaleak 2021 batean akordio bat itxi zuten, Loiolako kuartelak okupatzen dituzten lur horiek Donostiko udalari transferitzeko. Ondoren, Donostiko udalak eta Defensa Ministerioak batzorde tekniko bat sortu zuten edo antolatu zuten, ba, lur hauet izan ditzaketen aukera urbanistikoak aztertzeko, eta etorkizunera begira, ba, planifikazio, hirigintza planifikazioan egon zitezken aukerak baloratzeko. Orduan ere esan genuen eta gaur ere berretsi egin nahi dugu, hemen egiten den operazio edo hirigintza planifikazio orok, auzoaren, Loiolaren eta auzotarren, Loiolatarren beharrak aintzat hartzea ezinbestekoa dela. Gainera, Defensa Ministerioak adierazi du, ba, kuartel berri bat eraikitzeko asmoa duela Urumearen beste aldean, hemen Loiolan bertan, justo 150 metrotara, beste kuartel berri bat eraikin nahi duela esana du. Eta Euskal Herria Bilduren ustez, momentu honetan, hiri honek bakea eta gatazken konponbideren aldeko apustua berretsi eta indartzeko momentua da. Eta urratsak emateko norabide horretan. Eta uste dugu kuartel bat berri baten eraikuntzak ez duela bide hori urratzeko aukerarik eskaintzen. Gogoratu nahi dugu, Euskal Herrian, polizia ratio handienetakoa dugula Europan, ez? 7 polizia ditugu 1000 biztanleko, Europako bataz bestekoa 3 polizia denean 1000 biztanleko, 20.000 polizia ditugu, Europako bataz bestekoaren arabera 6.000 izatea nahikoa izango litzatekenean, ez? Uste dugu, hau dena ikusita argi esan behar dugula, eta argi esaten dugu Euskal Herria Bildutik, ez dugula behar eta ez dugula nahi beste kuartelik ez Loiolan eta ez beste inoiz.